Lendakaria biluko ordezkariekin elkartu da garo arratzaldean eta jakina da zidie premiak ezin duela eskatasunaren aro berria markatu. Bilera honetan, Patxi nabarmendu nabar du eskera bertzaleak gertatu denaren egia onartu beharra duela, ura babestu, justifikatu eta gertatzen utzi zuelako. Ezkera bertzaleak erantzukizuna beregain hartu behar du biktimei egindako mina aitortzen iragandako denboraren gatik eta aitortza hori gobernatzen dituen erakundei helarazi behar die. Gainera lendakariak azpimarratu du ezkera bertzaleak euskal gizartearen anistazun politikoa eta nortasun anitzak onartu behar dituela. Orain arte izan duen kontzepzio totilitarioari uko inez. Ezkera bertzaleak alderdien mai bat osatu eta aieteko konferentzaren urratzak jarraitzeko egin dituen eskakizunen aurrean, Lopezek gogorazi du erakunde demokratikoak direla alderdi politikoen proposamenak aurkesteko eta eztabaidatzeko leku egokiak.